Kaixo politak, zer modu zaudete? Ondo? Ondo ari zarete pasatzen? Begira, pentsatu dugu gaur abesti bat bidaltzea. Bai? Gainera, denak ezagutzen duzue. Eta nirekin batera abestu dezakezue. Asmatzen duena, gainera, erabili dezake dutxara sartu aurretik. A ber, zein da? Asmatu? Abestuko dugu, bai? 1, 2, eta 3. Xalala, riki riki, xalala, riki riki, dutxan darraka, urrotzarekin. Xalala, riki riki, xalala, riki riki, dutxan darraka, urrotzarekin. Txalo! Oso ondo abestu dugu denak elkarrekin. Bueno, espero dugu abesti hau egunero dutxara sartu aurretik erabiltzea, bai? Musu banaren hori oso ondo pasa, agur!